Bai, bigarren galdera, Jon Ander. Gaur egun landa garapena, ruralitatea deitzen den hori, ondo ordezkaturik daude Gipuzkoako batzar nagusietan, Eusko Legebiltzarrean, Europan, eta alderdi politiko desberdinen muinetan? Gipuzkoako batzar nagusietan bat ez izango da. Eta Legebiltzarren ere, bai, gehiago berko luke, dudik gabe. Gehiago berko luke. Nabarmenago izan berko luke. Edo gehiago entzun berko litzakela iruditzen behintzat. Zeratik hemen, gaur egun moda dago ez, politika itxeko modu betean transversalak izate hori, ez? Nik netzako landa garapenare transversala berko luke, zeratik hainbat departamentutan eragiten duen gauza da, edo alderantziz, hainbat departamentuk landa garapenai edo baserri munduari edo ruralitatei eragiten diote. Alderdi politikotan gota gutxiko. Nik uste gabe ja, abertzaletasuna ordezkatzen duten bi indar politikotan badaola, gehiago berko lukela baita ere, abertzaleek balin magea, baina bestetan ja, batez, eta gaina, izatea atrebituko naiz, kontrako jarreran bat edo beste ere bai ja, zenbait alderditatikan. Gezurrezko ekologismo baten izenen edo, urte askotan, itxeko modu hau, bizitza ulertzeko modu honen kontrako, zera, agian, baita ere, baserriak edo baserriak defendatzen jardun gaunak eskudatu galako tradizioan, zera, hortan, ez? Orduan, tradizioak bauka politika munduan alako konotazio bat, progresioan kontradikoan zerbait dela, ez? Eta baserriak defendatzea hortan, tradizioan zen oinarritu galako baina handi baten, agian. Baina nik entzun ditut, inkluso, baserritar mundu honen zen kontrako joera batzuk, bai. Edo entzun gabe azken hartzen nahi dian erabakitan ikusten nahi dianak, ez? Ez du danak balio. Danak ez du balio. Nik uste danak ez duela balio. Eta Europan zer betikoa da, ez? Baserritarren alde gaude. Baina kontxo, azken aldi honetan, bentsat, Europa 2010, ODS, hauen defensa zutxu hortan hartzen ari gan erabaki batzui, arrazoia izango du, baina ulertzen ez dugu errexak ez dira guztien nahi. Gabreka. Ez, gehien bat, galdera egiten ez, adibidez, nik askotan ez, Madriko Kongresuan ez, ikusi duenean bertan goten diren debateak eta hori ez, ez dakit, nire iritzian eta nire iritzia dek ez, baserritara edo lehen sektorerekin kontaktu zuzenean dagoen pertsonak ezin du horrela ibili, ezin du horrela pentsatu, ez? Edo naturarekin kontaktua dagoen pertsonak, ez dakit? Oida, ematen dik, ezin dula, bitu, kongresu bateko, legebiltzar batek izan berduna, ez? Ematen dik ezin dula hitzekin. Hitzekin, ez? Osea, debate juten ditu, barrena berdik gaur egunen Madriko eztabaida bat jarraitzea, ez? Baina, entzuten du gauza batzuk da, ja debatia, hain leku batzutara juten dek debatia esaten dugu, hemen kontatzen nahi zeate eragin zuzena izango dula. Ez dira baserritarak hortik bizi behar duna, inkluso ingurune hori ulertzeko moduak, bizitzeko moduak. Ustutzen nahi gatuk, landa ere ustutzen naidek, nahi gatuk, nahi dan bezala esan, gure zatila izango dio horre. Baina, entzuten nahi dianen, debate horiek entzuten nahi dianen, kontu, ez altzate hor jende bat bizi dela. Ez que, nahi batzutan, eta gero ekologismoan izanen, eta ez, nahi basoko animalek gustatzea eskeak, eta batzuk galtzeko arriskun dela, eta bale, baina, humanistak geo ez gea. O eozerre bale jau, eta hango pertsonak, han bizi dianak, hortik bizi dianak ez dute bale jau. Zer da hau? Barkatu, Hitlerrekin zin modu baten bilalo bietzar, Polonia ustuz. Baso bat berian nahizulako, bale, geho antzadanez, arek ekatanak askitizkin ningo, eta baso primigenioa oendikan bazio, baina bertan jende bat bizi da, ustu intzizkin, orduan, danak eozein arrazoen gatik bale jo du. Nik uste hor, eta gero kultura da, zenbat galtzen nahi gehan, hizkuntzako hainbat hitz galtzen nahi gatuk, landa eremua ustuz. Eta nik kongresu hortan entzuteian gauza batzukin, harrituta galtzen hau, erabat harrituta galtzen hau.
pentsatzen dit, behaiek nik Euskadi sentitzen duten bezala, nik Euskadi landa tar bat nahi detela, baina landa bizi batekin, pentsatu nahi dit, behaiek hain Espainia erregalemia, Espainiako landa eremu hori, hainbat oso aberatsa izan den hori, betia nahiko dutela, bizila eta bere aberastasunekin, ez? Eta batutan kongresuan entzuten dian gauzakin, erabat harritxetan jatzenak. Eta gehien bat, eta nik uste hor da, hola, arazua, jarduten dialako hitzeiten landa eremua ezagutu egin gabe. Zerrikan, hiri batetik, hiri baten bizita ikuste hartzen bali madek egotzen gai, bere hortan bakarrikan, horren alde inberda, horren alde inberda, baina han jende bat bizita. Zuk hori implementatzeko moduak zaudek. Eta igual Madridean joan gabe, baina batzen ditzetik, hau inin berda lako takitxo, ez. Hori inberda, baina igual, hor nola, zu baino lehenagotik jende bat bizizan, hori eginarazteko inbertzaia lagundu. Era batea o bestea. Eta adibidek 1000 angotxu. Nik uste eta hor lurralde oreka bat, eta botzatik ematen dik progresismo guztia iritik datorrela. Gizartia beak emango buelta iritan laiztez gatu, ez dituk abituko, etorri inberko, ni alkate bezala hain hau ikusten, jende bat nola aidan etortzen, hor pandemiak eragintzin baita ere, ez? Askatasun bila, jo, hemen bizi izan dugu gineanok askatasun hori bagin etxekan nola baita. Niko ide, erabakik hartzeko puntutan gutxinez jakitun izan berdik, hor jende bat bizi dela, mundu hau eta bizitza ulertzeko modua daukana. Eta segura eskiku baino jakiturik gehiago daukana, naizta ez karrera ikeuki, titulo ikeuki, baina mundu hori ulertzeko jakituriako baino gehiago daukana. Eskerrik asko, Jobander, erantzunagatik. Iri.